ostiralean hasi ginen atezateko gaineko bilketa sistemarekin, eta esan behar da, asteburua izaki eta tartean festaren bat egon da ere, egunez egun hobera egin duela, ez? Gaurtik aurrera hasiko da benetako bilketa ikusten, izan ere edukiontzia banan kentzen hasiko gehalako, baina adierazi eta berretsi hori, ez? Ordiziarrak ondo egingo dutela badakigula, ordiziarrak ondo egingo dugula badakigula, eta azken batean sistema honen ezarpenaren ondin orakoa luzeak izan badia ere, sistema batek ez du hobea edo okerrago egiten etorkizuna. Azkenean herritarren konpromisoan eta herritarrek ondo egiteko joeran datza hau dena ondo ateratzea, eta hortan ziurtasun guztia daukagu. Badakigu oraindik orain badagoela abegiz ikusten ez duena sistema hau, baina badakigu baita ere probatu ala eta ja lehenengo sensazioiek kalean jaso ditugu herritarren artean, sistema bera probatu ala eta ikusi ala zertan datzan, problema hondirik ez duela ekartzen, eta horrek berak ekarriko duela jendearen sistemarekiko jarrera aldatzea. Ordizian atezateko jartzea eragiten duen hobekuntza nabaria da. Azkenen gaikako bilketan ikusi dugu beste herrietan ere 80% inguratzen ari diren emaitza horiek Ordizin ere eginkarriak izango direla, eta horrek saltu ikaragarriak joko du baita ere Sasitaman komunitateko biziklapen emaitzetan, ez? Hori gure ustez oso garrantzitsua da, beste guztiekin batera azkenen pausa hauek etorkizuneko pausa direlako.